Denbora presentea eta denbora pasatua, akaso daude presente biak, denbora futuroan. Zure aitaren jaiotza idatzita? Bai, esan dozten Bilboko idazle ezagun batek idatzi zauela. Gabriel Arestik. Zerbaz gara bajatan Bilbora eta goaz investigetanean non bizi izan edo zerrin zauen Aresti horrek. Egun honetan nire gogoak utzi nahi baitu mendia, maldan behera doa aguro, nire gorputz biluzia. Aupi, nondik zabiz? Abi, Plaza Zaharrean. Plaza Zaharra. Hori non dau? Ikasi, hemen sortu izen Bilbo. Ibaia, portua, zubia eta plaza. Eta alboan 7 kaleak. Etxe guztiak eta kaleak antzeko. Estuak, txikiak. Behitu, ni Albian nau. Hemendik biziten zan Gabriel Aresti frankismoan garaian. Ingurune hauetatik iten zauen bere egunerokoa. Eta hementxe bertan bizi izin zauen frankismoan errepresio bortitze. Behitu, justo etxe horretan biziten zan. Gu bizi garen munduan, aurkitzen garen jende bitartean zuzen bidea, debekaturik dago. Hemendik ibilten zan Gabriel Aresti eta 2 langile hauek ezitu zauzen. Anton eta Guillen. Bata euskaldune, arratiakoa, eta bestea erdaldune, Extremaduratik etorri. Eta poema baten, holan erakutsi zauen. Aleman barkua atrakatu da Zorrotzan. Zimentua dakar, 100 kiloko sakuetan. Bien bitartean Anton eta Guillen zeuden, zerrarekin tronko ura erdibitzen. Hemen euskaraz, ta han erderaz, birau egiten zuten. Okerbideak espaitaki mintzaerarik, berdin tratatzen baitu, erdalduna eta euskalduna. Hemen langileak, euskaldun edo erdaldun, berdin esplotatu egiten zituzten fabriketan. Eta gainera, orduan beraiek egindako txabolatan bizi ziren milaka eta milaka langile familia. Bai, 26.000 langile omen ziren alako txabolatan. Eta orduen Frankok agindu emon eta militarrak etorri ziren txabola guztiek desegitera. Eta jende guztie, Otzarkoaga eraroan zaui esan. Horretarako zauen hain rapido Otzarkoaga, Bilboko zentrotik hain urrun. Bueno, Deustuko Riberara etorri gara. Gure aurrekoak Otzarkoagara bidaltzen zaui esan bitartean, beste batzuentzat erresidentziakun ederrak iten dabiz Bilbon. Hemen, irla bihurtu daubien toki honetan, biharko aberatzak bizitzeko lekuek prestatzen dabiltza. Bai, benetan, Bilbo gero eta elitistagoa bihurtzen ari da. Begira Guggenheimen 25. urtemuga. Harrituta gaude. Maider, zer dugu begitan gure auzoa? Zer uste duzu garela? Otzarkoagatarrak, Bilbotarrak, edo bi gauzek? Kontatu didate, 1993ko Uholdeetan gure auzoko jendeak nola ekin zion hondamendiari. Hondamendi hartatik irteteko lan sendoa egin zuten brigada herritarrek auzolanean. Bai, aste nagusi baten erdian gertatu zelakoan nago.
Aste nagusia bera ere ze jai ederra den. Konpartsak hortxe daude eta herriaren errealitate ederra dira. Gure auzotik paia konpartsa daukagu eta bizi-bizirik dago. Bilbon zehar ibili gara, eta galdera asko geratu dira erantzun gabe. Baina beno, arestik lagunduko gaitu. Eta okerez banago, oraindik Bilbon eta Otxarkoagan, badabil bizitza duin, justu eta euskaldu baten alde borrokatu zuen poeta. Orain, hemen nago, lore mendi honetan. Nire gogoetak eginik gailurretan, armenda loratuen parea naiz orain. Orain ez nagoan, lurralde hotz haietan, misterio guztiak ulerturik benetan. Nire harima ez dago mirari baten zain.